Kutxa barruan daude kofradiko liburuak eta pare bat relikia, kofradikoak ere bai, ematen direla elizara egiteko urteko kontuak eta. Ematen da elizari esateko garai batean egiten zena ze arrantzak egon ziren urte hortan, eta gero jagisterakoan ematen dira bueltak suposatzen da urteko arrantza ona izateko. Berez zenbat eta buelta gehiago suposatzen zen arrantza hobe izango zela urte hortan. Pixkanaka, hasi kutxa hutsakin eta gero jun ikusten egunak pasata eta ikusita nola zoazen, sartzen pixua, iritsi arte behar den pixura. Da egun bat elkartzeko familia eta kanpoan daudenak kasu honetan arrantzaleak udan eta ospatzeko, disfrutatzeko. Disfrutatzeko ze pasatzen da super azkar eta disfrutatzeko. Momentuan gero pixua eta ez da adrenalinak inta ez dela sumatzen. Kutxa hutsa dira 10 kilo inguru eta gero kutxa txartzen denakin barruan izaten dira 18 bat kilo. Arrantzale familiako nik uste neska txiki gehienak bezala nahi genula eraman da kristono horea.